Hau Gernikako juntetxea da hori da? Bai, hemen hau, bai. Bueno, hori izan da, nire bizitza, ba, kapitulu ahantzte zinetako bat. Bere unean oso horra izan zen, hortik gugezken duen uste etxera, joango, itzuliko ginenik, baina etxera itzultzea gertatu zen, baina gero etorri zen, ba, bueno, ez zen etorri hainbeste gori zen, izan zelako, izan zena eta bar, baina, bai, hori une, baina une epiko benetan izan zen, une berra izan zen hori. Eta zorionez, ba, oraindik ere hori erakusten diguzu, ba, pasatu dira ez dakiz bat urte. Ba, orduan, esan nahi du, ba, zerbait adierazgarria hontia izan zela, eta hortxe geldituko dela, ba, Euskal Herriaren une historiko ez, baina simboliko edo esan guratzu horien artean. Ba, nik, alako garrotasun hondi bat dukate tarte horretan egon izan ez.